zarete dantzan? Seguro baietz. Aupa Izpea, aupa Irati, aupa Koldo, aupa Goiko, eskerrik asko, hor zaudetela badakigu. Ondo, ederki. Bueno, bai, esaten digute, YouTubeko kanalen batetik, ez dakit zeinetik arazoa omen dagoela. Udalekoa izango da. Biratuko dut momentutxo batean, baina... Zuzeneko gauzak. Bai, ikuste baietz. Ya está. Vale, oso ondo. Badijua. Ze polita den gauzak ondo ateratzen direnean. Bueno, ekipo, orain bai, orain denok ikusteko, aupa Beñat! Nio! Bi bazuek, letxe, hola, bai, posten da. Ezin du guztuekin egon, eta pena handia da, baina zuen mezuak ikustea, da benetan subidoia handia, Así que, bueno, orain ikusiko gaituzuen, normalean ikusten ez gaituzuen tesitura batean, eta Oianek oso ondo kantatzen duela, denok dakigu, baina nire bozarroia eta Diegorenak ere entzuteko aukera izango ez, Ze demonio, kantatzeko gogoa du. Eta hurrengo kantua, seguru, zuek ere ezagutzen dezuela. Beraz, zuentzako? Eta zuek etxetik ere animatu kantatzea, Hau da denak ezagutzen duguta. Hoi da. Euskal Herrian, euskaraz. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Bada garaia noizbait dezagun guda hori galedo irabaz. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak ardezan arnaz. Bada garaia noizbait dezagun guda hori galedo irabaz. Euskal Herrian euskara, hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Geure harima hiltzen usteko bezaino dolgalduak ez gara. Guazen ekipo! Hizkuntza gabe esaidazue nola irtengo naizen plazara. Geure harima hiltzen usteko bezaino dolgalduak ez gara.
artistak, hola bai, burrumba elektrotxaranga, nortzu dira horiek, a ber, burrumeroak hemen txegaude ere, ze polita bestu dituzuen 3 hautsak, joe. Eskerrik asko, gero komentario pixka bat, ardo pixka teateko esaten digute, hobet kantatzeko, baina bueno. Hola, xen, ekipo, zer moduz gustora zabiltzate, zuen balkoi, etxe, terraza edo dena delakoan? Bai, bueno, hemen ederki, eta zergatik gaude hemen, bueno, kemen dantza taldeak, dakizuen bezala, urtero Hondarribia dantzan antolatzen du, eta urtengoan, hemen txe, sareetan, kriston montajea egin dugu, zuen gana heltzeko, zuen etxetara. Urrengo kantua, alunelul, bai, oazen ba. Hau oso horreixa da, bakarri dantzatu daiteke, borobilian, etxean balin mazadete 10, gehiago ezin zarete egon, bai, familiakoak gainea, orduan hartu eta borobila handi batean jarri, eta venga, oazen horrekin. Hori da! Bueno, etxean zaudetenak, pixka bat azkarrago ingo dugu? Bai? Beza! Azkena! Hola, xen. Ez dakitzue, baina gu izerditan gaude, Bai. Ur pixkat edango dugu, zuen baimenarekin. Bueno, eta orain, aiba, instrumentu aldatu behar du nik orain. Bai, fandangoa. Bai, ostras. Bueno, jakin badakizue, ibili garela Euskal Herriko eta munduko musikari eta titiritero guztiak gure etxean bideoak eta horrelakoak grabatzen, nire pixukidek esango dute, bai, egun guztia txistua eta txibula jotzen egola etxean. Eta hau izan duzan, konfinamendu estrikto eta zurrun horretan grabatu genuen kantuetako bat. Ikusiko dugu aberren atetzen den, ze arrezkero ez dugu berriro jo. Eta elkarrekin sekula ez. Gaur zuzenean jotzen dugu lehenengo aldia. Hori da. Orduan, hortako txistu hartu eta... Oi hartzunen. Gaur izango lehenengo aldia. Hau lehenengo aldia. Hau bai. Bale. In streaming. Ea zetetzen den. Fandangoa, bertsio txiki bat. Imuntzo eta belokina. JR. Eta gero harina. Giesna ezakizein tokatzen den, baina hoian eitxi batuko dit. Zigarren harina. Bai, hori da, bai.
Oazen, nahi zuena baiana. Vale. Eta guazen harinanekin. Oso ondo, equipo, oso ondo. Bai. Bueno, junkalekuna, eskerrik asko, zuri ere bai. Pedro, bejondo izula, Beñat Oiartzu, noski ezin zinen hemen farta. Inma, Irantzu, eta Ander Ramantegi, haupa, bibazuek, benetan, placer bat dela. Hemen jotzen ari galdea zuen mezu politoiek ikustia, eta irakurtzia, noski baietz. Gusto bada, gu hemen gaude zuentzako, beraz? Nahi zuen askatu, gero guk nahi duguna joko dugu, baina... Saiatuko beraz, saiatuko. Hori da. Ui, Jesus Maria. Vale, urrengo kantua berri hori kantatzen. Bai, oso kale gira polita. Ai, aldatu behar dut instrumentua. Emozionatu naiz. Bai, ba. Etxian bezala. Etxean gaudeta? Bueno. Gure aitak amari gona gorria ekarri. Gure aitak amari gona gorria ekarri. Berriz ere maiteko dio gure amak aitari. Gure aitak amari gona gorria ekarri.
zazpi jostune josia. Gona gorri gorria, zazpi jostune josia. Berriz ere maiteko dio gure ama gaitari. Gure aita kamari, gona gorria ekarri. Praka berriak ekarri. Gure aita gaitari praka berriak ekarri. Berriz ere maiteko dio gure aita kamari. Gure ama gaitari praka berriak ekarri. Praka berriak zazpi jostune josia. Zaka berriak zazpi jostune josia. Berriz ere maiteko dio gure aita kamari. Oze! Gure ama gaitari praka berriak ekarri. Hore! Xen! Bueno, entzuten dira, zuen kantuak eta zuen txaloak entzuten dira. Bintzak guk imaginatzen ditugu. Hoi da. A ber, ze mezu berri ditugu. Haupa nemiren! Hoi data, haupa anderreño ederna. Bueno, ez dakit bista kaskarra dut ikusten duzu, Eta irantzu eta eder. Iba zuek. Hola, Xen! Bueno, ze, dantzarako gogoz? Dantzarako gogoz. Badakigu, gure artean, badirela dantzan, azken boladan pilo bat ari direnak, erronka berria duguta aste honetan, Hondarribia dantzan dela eta, zazpi jauziren erronka zabaldu genuen, bai, bakoitzak bere etxean, edo terrazan, edo balkoian, zazpi jauzi dantzatzeko musika jarri, eta bertan bideo batekin, eta guztion artean, bai, asko gerata, aste bukaeran, bideo itzela egingo dugu, guztion hankatxuak eta aurpegiak ikusten direla. Orduan, orain aukera paregabea duzue, bideo hori grabatzeko. Zuzeneko musikarekin eta kemeneko musikariekin, bai? Aprobetxatu eta, bueno, dantza nahiko sinplea da, baina badituzue gure dantza maisuek egindako tutorial batzuk ere bai, YouTubeen bertan ikusi ditzazkezuenak. Beraz, oraingoan pixka baldarri aurkitzen baldin bazarete oraindik dantzatzeko, tutoriala horiek ikusi, ensaiatu gogorretxian, ur pixka batekin, eta fuego! Bai, guazen zazpi jauzirekin.
Sei! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Iepala! Oso ondo. Emozionatu gera, altxatuta dena, dantzan hasi barko gera. Eskerrak, gela txikila dugula. Bestela hasiko ginen alde batera eta bestera dantzatzen, eta... Bueno, Maria, Iker, Irantzu, Aupa Josu, artista, Tanke, bejondo izula, eta Mikelegi, grabatu zazu bideoa, favorez, Esan digut eta ez dezula grabatzeko gogorik. Bueno, zein dugu urrengoa? Ui. Dantzagarria. Ba, hola, xen? Mexikana bat. Zuen atxa, anaia, arreba, alaba, bizilaguna edo komunidadeko jefi hartu, eta venga, dantzara, Girotu behar dugula. La rosa colorez jantzilla. Venga. Zure xarma fina polita tarina besarkatzea. Makurtu zure aurpegi ederra lotxati xamarra musu ematea. Eskaintzen didazu batera biojo lastean igabestea. Eskaintzen didazu batera biojo lastean igabestea. Venga, zuek etxerik! La rosa colorez jantzia, la rosa colorez jantzia. Zara neretzat bizia, zuzera argia zer urdinea. La rosa colorez jantzia, la rosa colorez jantzia. Zuzera nere beste erdia, erdia deure artea. Gaur iztunak handu honetan. Nahi ditut preso eramateko neure izateko nik bihotzean. Sakonki maite zaitu neska aldatzerik ez da inolaz ere. Eskaintzen dizuzun musua bezarkada estua zuretzat dire. Eskaintzen dizuzun musua bezarkada estua zuretzat dire. La rosa colorez jantzia, la rosa colorez jantzia. Zuzera neretzat bizia, zuzera argia zer urdinea. La rosa colorez jantzia, la rosa colorez jantzia. Zuzera nere beste erdia hause da egia gero.
ederki ikusten dugu zuetako batzuk badakitelako baino beto letra. Zer den, zer den. Bueno, ari digute. Ze parranda gogoa, etxeko sala txikia gelditzen ari zaigu. Bueno, posten gera, benetan posten gera. Hola behar duta. Jo, sus, ari gera nahi bino igual azkarrago bukatzekotan, Bueno, gero joko dugu, ez dut, improvisatuko dugu. Hoi da. Bueno, bai. Ikusten dugu, komentarioetan eta gure artean txiki desente daudela, bai? Eta gaztiak, eta bigotea eta trentza luzea dituztena, baina gazte sentitzen direnak ere, bai? Beraz, mailako eskudantza egingo dugu, bai? Jokua, egia esan, ni dantzarik askarra naiz oso. Baina, onkerrez banago, horrelako zerbait da. Parararara, etxoi. Tararararam, pam, pararam, pararararam, pam, pam, pararararam, pam, pararam, pararararam, pam, pam. Azkar-azkarrari naiz horrela ez da ondo ikusten. Eta kero da berdina, baina bueltakin. Buelta alde batera, eta buelta bestera. Bueno, Ander, edo beste edozein dantzak idari behar zaitugu, Ikusten duzu hemen, Baina, bueno, zuek dantza badakizue, eta guk musika jotzen, bai? Así que zuentzako, mailako eskudantza, hasiko gera poliki, praktikatu dezazuen, bai? Eta gero, ez dago, inork ez digu esaten nola den, Emotikonoekin eta horrela dantzak ere jarri daitezke, hori badakizue. Poliki hasi, eta, bueno, a ber, non bukatzen dugun. Venga. Hoi dara. Deia txiki bat. Bukatu. Taren, berdina, baina buelta ematen. Azkar. Oso ondo. Aupa Xabi Zubi. Hoi da, kuarentenan Alemaniatik etorri den horietako bat. Zer den, Zer den. Oso ondo. Jo, argazkiak eta dena iristen ari zaizkigu. Zuen etxian dantzan, ze polita. Hola, bai. Hola, egon daiteke, ostira larratxalde batean. Asteburu guztia aurretik dugula, eta ur baso fresko batekin. Venga. Oska, zuen omen ez hartuko dugu, hoi da. Bueno, ba, ikusten dugu jende berria konektatzen ari dela, eta orduan gogoratuko dugu pixka bat, zergatik gauden gu hemen. Kemen dantza taldeko musikaria gera, bai, Oiane, Trikitixan, Diego Basuan, eta ni Peio Txirula eta Damolinean. Eta, bueno, ba, ospatzen ari gea urtero Kemen dantza taldeak Hondarribiko, bueno, maiatzaren bukaera inguru hortan antolatzen dugun aste kultural bat, bai, dantzaren inguruko aste bat antolatzen dugu, Hondarribia dantzan izena duena.
Eta normalean, ostegun edo ostiralean, romeria bat egiten dugu musikari guztiok. Normalean 10, 11, 12 ere juntatzen gara, baina, bueno, egoera dela eta ezin dugu asko juntatu, eta badakigu zuetako asko hortzaudetela, haupa ekipo, lan ederra egin dezue, ikusiko dezue, ateretzen denean 7 ziren bideoa, denon artean grabatutako musika entzun dezakezue, eta lan benetan itzela egin dute. Eta bueno, horregatik gaude gaur hemen, erromeria virtual bat edo montatzen, gure bizitzako lehendabizikoa, eta espero dugu askorik egin berrez izatea, zegu nahiago du jendearekin egon hor parez pare. Sagardotegietan edo dena delakoan. Orduan, beste dantza batekin jarrituko dugu. Polkapik, bai? Hau ere, normalean bikoteka edo dantzatzen dena, baina ez dakit, fregona ere har dezakezue, edo Diego bezala basua, ikusiko duzu, bera dantzan ere moldatzen dela, eta guazen. Kriston pila hitz egiten nahi, nahi, zoiane? Ez utzi? Arritu nauta. Venga! Pixkan, geratuko da ordua. Ikusten nuen oiane ari zirela dantzatzeko goz, eta horregatik beste buelta bat. Improvisatzen nahi, ekipo, zein bar dugu ba? Ba, hola, xen, zer dugu? Amar gutxi, bueno. Ba, bai, ingoitugu polkak. Batzuk konten jarriko dira, eta beste batzuk ez beste. Denentzako, mentxe polkak, burrumbarekin ere jotzen ditugunak, entako batzuk burrumban ere jotzen dugu, eta bueno, guazen polkekin, bai, eta listo. Venga, ekipo, animatu, azken txampa dela, azken txampa. 8:00 denak bizikleta hartu eta kalea irtengo gea, así que azken txampa, guazen! ¡Guazen!
Aupa, eskerrik asko txalo pilo bat jasotzen ari gara hor komentarioetan, Aupa Beñat, aupa Josu, Iñaki, artista, zer modu zabiltza, espaldiko? Bai. Eta... baten bat bikoterik gabe gelitu omen da. Bueno, ingo dugu ba? Hola da bizila. Azkeneko 5 minutuak, ekipo, azkeneko 5 minutuak, eta kanturria da bat. Mexicana bat eta kalejira bat, parranda giroarekin bukatu behar dugu. Venga, Mon, ez dakit hor zabiltzan, baina hau zure arrebai dedikatuta. Bueno, mila esker benetan. Gaurkoan hemen gurekin egon zaten guztioi. Placer rutxa izan du da. Eta ea datorren urtean, espero dugu behintzat, dena normal egiteko aukera dugun, plazan, zuen goxotasuna nabaritzen, baina benetan asko eskertzen dugula, badakigu asko hortzatetela, esfortzu nahiko majoa izan du da, eta pila bat eskertzen da zuen berotasuna, argazkiak, komentarioak, eta irrifarriak eta txaloak iristen zaizkigu. Beraz, besterik ez errez, jakin, oraindik Hondarribia dantzan ez dela bukatu. Aste hontan oraindik ere ekimen pilo bat dazkagu, erronka, zazpilonen erronka, eta gure webgunean, sare sozialetako bai Facebook, Instagram eta ni oso aditua naiz horrelakoetan, orduan YouTubeen eta horrelako kanal guzti horietan, aste hontan egin dugunaren berri duzue eta egingo dugunaren berri. Orduan, mila esker, beste bat eskatzen ari dira. Beste bat, baina ja ordua dugu, ai ama, zehundu, dantzan daude.
Beste bat, venga, azkena, kale jiratxo bat, kantatu alizateko, eta honekin bai agurtzen garela, eskerrik asko, benetan, hemen ez dituzu ikusten, baina teknika lanetan eta honek lan handia du, eta izan ditugu langile fin pare bat, Hondarribiko udalari laguntzagatik, eta bitartekari lanetan ibili diren teknikari batzuk, eta, jende asko egon du bera, hontan murgilduta, dantza taldean kemenen bertan ere, hau aurrera eramateko lan handia egin duen jendea dago, eta azkeneko kantua zuek guztiontzako. Goazen ba! Bueno, besarkada virtual handi bat, musu potolo bat guztiontzako, gogo handia dugu berriro ere zuekin egoteko, eta besterik gabe, saiatu asteburuaz disfrutatzen, eta uste baino lehenago, ziur, denok elkarrekin dantzan eta musika jotzeko aukerarekin egongo garela. Así que, eskerrik asko, guztioi berriro ere, eta beste bat arte. Ale? Gozegi!